Ba, urten Euskal Herria Bilduk erabakitzea erabaki du. Eta horretara dator, ba, gaur plaza publikoan aurkeztu dugun herritarrak ahalduntzeko legea. Erabaki nahi dugulako gure etorkizun politikoa, erabaki nahi dugulako gure eredu ekonomikoa eta soziala. Lotu nahi ditugu burujabetza osoa eta justizia soziala. Bai, eta gaur aurkeztu duguna da horretarako tresna bat. Tresna bat gure Euskal Estatua eraikitzeko, bere baitan bilduta eta uztartuta burujabetza osoa justizia sozialarekin. Eta gaur, ba, plaza publikoan jarri dugu lege proposamena, proposamen irekia da, eta hemendik azaroak laura, ba, bertan jaso ditugun edukiak, eztabaidatu nahi ditugu, eta herritarrekin, ba, bueno, elkarrizketa bat egin nahi dugu ekarpenak jasotzeko. Ekarpenak jasotzeko bide desberdinak egongo dira, ba, tailerrak, gaurko bezalako tailerrak, web horritik edo eta bestelako bideetatik. Herritarrak bizitza politikoaren erdigunean jarri nahi ditugulako, hau da, ez bakarrik erabaki dezaten, baizik eta ere legearen diseinuan ere beraiek protagonista izan daitezen. Zeren lege honek bi ezaugarri oso garrantzitsuak ditu. Bat, herritarrak beraiek ere galdeketak proposatu ditzakete. Ez bakarrik galderari erantzuna eman, erabakia hartu, bai? Beraiek ere sustatzaile bilakatzen ditugu, protagonista bilakatzen ditugu, eta bestetik maila desberdinetako erabakiak mai gainean jartzen ditugu. Hasi erkidego autonomiatik, hau da EAE mailako erabakiak, lurraldetako erabakiak, tokiko erabakiak eta baita ere eskualdeko erabakiak. Bi ezaugarri horiek oso garrantzitsuak dira. Azkenean, nahi dugulako herritarren borondatea muga bakarra izan da beraiek espresatzeko eta beraien erabakia zein den jakitzeko, guztion artean erabakitzeko bidea ematea eta tresna bat ematea, ez? Eta lege hau tresna bat da dena erabakitzeko, ez bakarrik gure etorkizun politikoa zein izango dan, baizik eta gure prozesu eratzaile osoa egin ahal izateko guztion artean herritarrekin batera, ba, erabakiak hartuz.